Judutarrik ezin zela obiratu, eta hain zuzen ere gaurko gaia esan dizuegu, heriotza izango dela, eta aurrez aurre begiratu behar dugu, baina aurrena entzun, honako Benito Lertxundiren kantu hau entzun behar dugu. Oskar Gaztelu, arratsaldeon. Arratsaldeon. Izan ere ezaguna egingo zaizu, oraintxe entzutera goazen kantu hau, zezuk hemen liburuan aipatzen duzun bezala, zure amarekin, erietxetik, etxerako bidean zabiltzan horrietako batean, irratian entzuten duzu, ezta? Kantuak nola dioen euskal pizkunde eta horrere antzeko gaietaz ari dela. Bai. Izan ere, hortik abiatzen duzu, ezta? Oskar, zuk pixkat hemen heriotza desberdinak aztertzen dituzu, heriotzaren aurrean ze jarrera dugun, entsegu bat da, Miguel de Unamuno lehiaketa irabazitakoa, eta hor aipatzen dituzu 3 esperientzia. Eta horietako bat gertuenekoa zure amarena. Bai, bueno, heriotzan inguruan ni aspaldidanik ibilenaz materiala biltzen. Ikusten nuelako beren nire ingurukoak, nire aman aurretik lagun bat joan zan oso urbilekoa, eta beti izan dutolako kuriositate bat, heriotza misterio bat da. Eta orduen erabaki nuen, ikertu behar du misterio hau, ez? Eta zintzen biltzen, eta beste handik eta bestetik, eta ez jakintasunetik, orain pizka bat gehiago dakit. Hori da, zure burari jarri diozun erronka liburunekin izan da ere, heriotzaren tabua nolabait ere apurtu. Zertuk diozu, 20. mendearen erdialdera arte, taburik handiena sexua izan zela aurrena, heriotza gero, eta orain dolua. Hori da. Heriotza eta dolua bi gauza izan daitezke, elkarrekin lotuta daudenak, ezta? Baina heriotza hitz egin behar da, eta gero heriotza horri aurre nola egin, hor doluaren gaia sartuko litzateke. Hori da, heriotza dago, gertatzen den episodio bat da, gure bizitzan jaio iten gara, hori ospakizun momentua da, alaitasuna, gurasoa, gaititean momak. Heriotzarena, momentu honetan, mendebaldeko gizartean, 20. mende hasieran inguruan, halako urrunketa bat eman zen. Aurretik egon ziren holako ohiturak eta umeak joaten ziren gabaratara. Ordura arte modu naturalagoan bizi zen heriotza. Hori da, bai. Modu naturalan hurbilago, ez? Nik hor jaso egiten ditut esperientzia batzuk, nola beste kultura batzutan, mendebaldetik kanpo, oraindik jarraitzen dutela korpua bertan integratuta. Eta patxadaz doaz, urruntzen, eta horrek lasaitasun handi emoten du. Orain berriz, eramaten ditugu tanatoriora, beilatokira, eta beilatoki horiek ere, gero eta gehiago, herritik kanpo, hirian eta holako industriagunetan. Bai. Bada esanguratxo hori ere, ezta? Hori da. Galdu indugu konexio hori, eta gero hori ordaindu egiten da. Hemen azken finean, dolua oso prozeso importantea da, personak hori pasatu behar dugu. Dolua da gauza dena ikusten, ez? Persona bat hurbiletik hiltzen danean, batzuk esaten dute, hankak edo besoak faltatzen zaizkit. Eta medikura da, eta medikuak esaten du, ez, besoak eta hankak hor daude. Barneko historia bat da, barneko sentimentu bat. Orduan, horren falta hain izugarria da, hitzak ezin dira ipini, oso gauza intimo bada. Dolua gainera sahiestezina da. Badakigu eman behar dela dolua, eta gainera zenbakitan ere jarri izan da, ezta? 40 bat egun berri izaten dela, 40 aldia berri izaten dela, eta 40 egun horietan bada olako errito moduko bat. Eta zuk liburuan diozu gainera, erritoak ere beharrezkoak direla. Hori da. Zerta burua behintzat nunbaiten okupatuta izateak, ez? Momentu horretan. Bai, burua okupatuta eta beste aldetik tresnak izatea. Zer gertatzen zaigu gure gizartean? Norbait joaten da, hil egiten da, eta zer esango diot orain bere zenidari, bere emazteari, bere zenarrari, eta erabat izoztu geratu gara. Errito horiek bide bat ematen zuten, zerritoak erastun mota bateko, beste erastun bat izaten zen, dolua pasatzen ari denak, era ziur batetan eta azke batetan badauka tristuran egotea, badago izilik nahi dugun, izilik egon, edo pozik, zerraitik ez.
batzutan doluak eta prozesu batzuk ematen dira oso askatzailea. Dolua orokorrean ondo eraman da, askatzailea da. Hortaz ere hariko gara gero, baina erritu edazari garela, eta zuk ere badakizu honetaz apur bat, zu ere baserri mundutik zatoz, eta zu zer horrek amarenean ere, amaintzenean ere hori egin zenuen, ezta, baserrira joan, eta bertako landarei eta, heriotzaren berri eman, eta hor bada bitxikeri bat guri ere harreta ditu diguna, eta gainera nundik, eta gutxien espero genuen tokitik iritsi zitzaigun albistea, Londresetik, Elisabet erregina hiltzenean ere alaxe egin zutelako, eta da etxeko Andrea hiltzen denean, edo etxeko bat hiltzen denean, erlei abisatu egin bertzaiela, edo hortarako ohitura bat bazela Euskal Herrian, eta horren gainean, ari horretatik tiraka, Aitor Zabaleta gure lankideak honako ikerketatxo hau egin du. Ohitura bitxia da, arraroa, baina oso zabalduta egon zen Europan. Etxeko norbait hiltzen zenean, horren berri ematen zitzaien erlei. Erlauntzara gerturatu, 3 kolpetxo eman, albistea jakinarazi eta tela beltz bat ipintzen zuten luto modura. Etxeko abereak familiakotzat hartzen ziren, eta haiek ere izan behar zuten heriotzaren berri. Nafarroako beran, hauxe esaten zieten erlei. Erletxuak egin zute argizaria nagusia hil dela eta behar da elizan argia. Zergatik argizaria edo ezti gehiago eskatzeko, eztia jateko, baina argizaria gehiago behar zen elizan egin zen funerala argitzeko eta Hilobian ere argizaiola kokatzeko. Argindarrik etzegoenean, argizaria zein garrantzitsua zen gogoratu digu Jon Arregi historialaria. Argizaria eta eztia, biak ala biak oso preziatuak izaten ziren. Eta horregatik ez ezik, beste arrazoi bat ere bazegoen erleak estimu handian izateko. Hildakoen arimen gidari omen ziren, beste mundura joateko bidea erakusten zutenak alegia. Latinez esaten da psikopompoak direla. Horrek esan nahi du, arimak mugitzen dituzela. Eta, ideia ona zen, erleekin, harreman ona izatea, ze azkenean haiek mugituko dutela zure arima egun batean, edo zure etxeko baten arima, ezta? Jon Arregik esan digunez, 20. mende erdialdera desagertu zen ohitura hau. Ingalaterrako erregina hildakoan izan genuen bere berri, haiek gaur arte gorde baitute. Euskal Herrian oso testigantza gutxi daude, argazki hau horietako bat. Ez dakigu noiz eta non ateratakoa, baina aspaldikoa itxuraz. Goitik bera beltzer jantzitako 2 pertsona ageri dira erlauntza baten aurrean, etxeko norbait hildela erlei jakinarazten. Horixe, testigantza gutxi dagoela zioen Aitorrek, eta zuk zer horrek ere egin duzu, dokumentazio lan majoa, ze aritu zara, ezta, halako liburuetan, bai hemen gertuan, bai urrutian ere, heriotzaz zenolako ohiturak dauden, zenolako errituak dauden, ze kontzeptu dauden, ez, ze ikuskera dagoen, horiek danak ere bildu dituzu. Bai, azken finean, zeiatu nazena da, buelta bat emoten mundutik, zer gertatzen den, gero gure barnera ekarteko. Galtzen ari gara altxor bat. Altxorra da tristezian egotea. Doluak tristezia transito bat da, eta tristezian atzean zer dago? Tristezian atzean dago edertasuna, sensibilitatea eta sormena ateak zabaltzen dira. Aipatzen duzu liburuan ez da amak ere tristezia hitza erabiltzen zuela, ez, halako disgustuak eta zituen aldiro eta goiek aipatzeko. Eta, karo, galdu dugu hori, triste egotearen pertzepzioa, ze lehen galdetu izango bagenio, orain dela urte askotako arbasoi galdetu izan bagenie, benetan bereik nola amestuko luketen heriotza, edo nola hil nahiko luketen, ez, askotan egiten diguten galdera, nola hilko nahiko zenuke. Garai batean diozuzuk, seguru, lagunduta zela, ez? Prozesu sozial bat ere bazelako norberaren heriotzarena, mundu honetik edo besterako bide hori edo lagunduta egitea, inguratuta, eta orain berriz gehientxonek galdetzen digutela nolakoa nahiko luketen eta azkarra. Pipa. Bai. Heriotza antibolore bat da. Momentu honetan, gu bizi garen kultura, mendebaldeko kultura honetan, ze gertatzen ari da, ekoiztu,
kontsumitu, likes lortu sare sozialetan, eta eriotzak hori dana eten egiten du. Bizi dugun gizarte hau oso narzizista da. Alde batetik narzizista orokorrean eta era pertsonalean. Orduen, honek ezin du, ez du balorerik jentearentzako. Eta galdu egiten da aukera izugarria, ze poesia nondi dator, poesia tristeziati dator, sormen Zabirleteren poemak Lurdez falta duenean, hor dago altzorri izugarria, eta horra ez da heltzen bestera. Beharrezkoa dela tristezia, ez? Tristezia bezinbestean bizitzaren aroetako bat dela, eta hori ere bizi behar dela. Hori da. Tristezia ez da toki batetan non gelditu behar da, hemen ez da inon gelditu behar. Tristezia dastatu behar da, hor altzorra jaso, erleak egiten dute moduan, eta gero gora. Bide bat, nora baitera iristeko. Bai. Eta bide oso interesgarria da. Nik bizi zendot, eta liburu hau horren emaitza bat da. Horrek toki horietara. Ze hortaz ari nintzen ez, orain arte aritu gara norberak bere eriotza nola nahiko lukeen, edo eriotza naturalak, nahiz eta Simon de Beauvoirrek dio, zuk aipuan egizaten duzun bezala, eriotza naturalik ez dagoela, ez? Baina gero bada egoera bat ere nun norberak hil nahi duen, ez? Edo oinazeagatik, edo hiltzera doala ere badakienik. Eta hori ere lagunde egin bertzaile bide hori egiten, eta zuk ere aipatzen duzu adibidez esperientzia bat, ez da, lankide batena, Elena, okerez banago izena daukana, ez? Eta badaki bere bizitza bukatzera doala, eta transito hori nola egin, eta hor bai adorea berri izaten dela. Bai. Heriotza hurbil daukanak badaki zer dagoen. Hor dago, esatu baterako erizain batek, Elizabeth Ross Kuplerrek, hainbat jente lagundu izan du, eta hor 5 etapa ematen dire. Bate izaten da ukazioarena, ez da nire kontu hau, bestea amorrua, zergaiti niri, negoziazioa, zaindu ingonaz, hemendik ez dute dango, ez du jango, eta gero dator azkenen depresioa, zulo beltza eta onartzea. Eta horrek fase horiek eman egiten dire gehienetan. Gehienetan, guk laguntzeko persona horiei tente zibil behar gara. Hau da, ez ukatu. Ez da erresa eta askotan borondate honenarekin ere akaso gerturatu eta lagundu beharrean kontrakoa, ez da? Ze Elena aipatu dugu, gaia batzutan tabua dela, eta orduan alakori dakigunean da, eta orain zer esango diot, eta nola esango diot. Eta askotan esaten duguna, pasako da, ez kasuntan ez da pasako. Batzutan lagundu zaila da inuk ez nazaditu, ani hau, lan hau oso modu apalan egin dut. Osea, azpimarratu nahi dut, aditu ez izan arren, hainbat esperientzia ikusi dut, eta batzutan hildakoa lagunduta dau fizikoki, baina ez dago, ez daio ematen bidea, ez daio ematen, berak nahi du esan, hilko naz, eta ez zula zai, eta ostera beste batzutan bakardade bat badago hor. Bakardadea lagunduta kentzen da. Gero hori bai, askotan esaten dugu ez, alako joan da, baina joan da etxeko lanak behar bezala eginda ez. Eta inguruan ere baditugu kasu batzuk ez, nun esaten duzun ze adorea izan duen, eta gainera, alako egoera batera iritsitakoan bat izan ezak. Horrentxe daukat motiboa munduarekin asarre egoteko, eta ez dakizan kerkeri eta egiteko, baina beste batzuk badira berriz esaten dutena, ni noan erako, alaxe nahiko nituzke gauzak, eta alaxe egingo ditut ez, bitarte horretan. Honetan eritzi bat daukat. Bide guztiak ondo daude. Norberarenak direlako. Bai, norberarenak eta azkenean ez dugulako olako ibilbide zehatz bat. Importantena, entzutea eta egotea. Eta bidea emotea, dagoena trantze horretan, berak sentitzen duena esatea. Eta horre ez daude paitzerik. Ez dago epaitzerik ez hori norberarena da, nahiz eta norberaren eriotza gero sozial ere bihurtzen den horrek lehen aipatu dugun bezala ez, ondokoengan ere baduelako ondoriorik ez. Izan ere, aipatu dugu, zu zer horri etzara ontan aditua, zu irakaslea aritzen zara, geografia kontuetan eta alakoetan, ez? Ingelesako filologian ere lizentziatutakoa, baina bai baduzu jakin mina eta horrek ere eraman zaitu psikologiaren eta norberaren prozesuen gainean eta ere ikastera, ezta? Bai, dauka beste saiakera bat, nire bizitzan ibarik,
lehenengo fasea izan da pizka bat, identitateko kontu, ez da? Nortzu garen, ez da? Nor garen, nor naizen, eta zergaitik nagoen hemen, eta nora noan. Eta horrekin bat egiten du honek, ze azkenen heriotzak muga bat ipinten du, muga bat, eta ja ez da betirako kontu hau, eta horrek ematen du hausnarketarako bide handi bet. Hoxe da, itzordua hementxe geratzen da, badakigu, datorren aste artean hilerrirako bidea hartuko dugula gehientsuenok, eta hori ere importantea, ez da, hilerriak non dauzkagun, noizko dauzkagun, soilik urtean ben joan behar da hilerrira, maiz joan behar da, bat gogorarazi nahi dugunean edo gogoratu nahi dugunean hilerrira joan gabe ere egin dezakegulan hori? Hilerriak ateak zabaliko behar dituzte, hala ere korpua da, orduen badago, ni oso aldekoan naturarekin egotea. Naturako elementoak, arbolak, landarak, lorak, horbe badago joan dana. Eta hor simbolo horiek gure ganatzen baditugu, asko zera naturalean ematen da prozesu hau. Horixe ba, eskertzen dizugu, Oskar Gaztelu, halako gai serio bateaz aritzeko, eta tabu horiek gainditzen ere laguntzeagatik. Ze uste dut azken aldian ere badela ez da, holako korronte bat, Death Cafe eta halakoak ere ikusten ditugu, eta hor bai ikusten da beharra, gai hauetaz natura dago hitz egin behar dugula, eta gaurko elkarrizketa honek ere horretarako bari izan badu, pozten gara. Eskerrik asko, Oskar. Eskerrik asko zuri. Estimatuta.